Gazte mailako Euskal Ligako azken jardunaldiak erabaki du ze 3 talde igoko diren maila nazionalera eta zorionez Bergara da talde horietako bat, ikusi Agorrozingo armailek ze itxura zuten Domekan jokatutako partiduan hain zuzen ere. Derbi bat izan dugu azken jardunaldi erabakigarri horretan, Bergararrek kategoriako beste oilarretako bat izan dutelako aurrean Aretxabaleta azken jardunaldietan. Behera egin duen Aretxabaleta baina sekulako demoraldia borobildu dutenak, horiek ere Bergararekin batera aurrealdeko postu horien borrokan ibili dira, baina azken jardunalditan, 4 jardunalditan, 3 berdinketa eta porrot bat batu eta gero, gora igotzeko amets horri muzin egin behar izan diote Atxabaltarrek irudiotan dozuen gizonek, baina diogun moduan horiek ere demoraldi borobila egin dute, baina Bergara da inzuzen ere 2009an Aretxabaletak lortu zuen hori lortu duena, alegia maila nazionalera igotzea. Esan dugun moduan puntu bakarra behar zuen Bergarak, eta puntu hori lortu zuten Atxabaltarren kontra bat eta bat eginda. Hemen bitaldetako amaikakoak Bergararen partetik Ibai Arabaolaza, Iker Etxaniz, Martxel Olabarrieta, Ibai Agüero, Mikel Molina, Beñat Larrea, Josu Garitano, Martxel Arriaran, Alain Aiastui, Gaizka Diaz eta Aner Tudanka. Atxabaltarren partetik berriz Julen Esteban atean, Unai Unamuno, Dylan Andrés, Jon Ugalde, Ander Etxabe, Einaut Zumarraga, Txomin Iturbe, Eneko Garzia, Ager Lanzos, Oxel Artolazabal eta Aimar Errasti. Lehenengo zatian izan genituen partiduko gol bakarrak eta Aretxabaleta izan zen lehenengo kolpea eman zuena, hobeto irten ziren kanpotarrak berdegunera, arrisku jokaldi gehiago egin zituzten, ez baitzen erreza, batere erreza Bergararendako alako partidu bat kudeatzea, armailak bete-beteta, klubak deialdia egin zuen, zalei deialdia egin zien, Agorrozinera gerturatzeko, talde animatzera joateko, zaleek erantzun egin zuten, baina gero berdegunean horrenbeste ikusleren artean, neurria eman behar da eta lehenengo zatian urduritasunak izan ziren nagusi. Joan den astean Ariz Navarraren zelaian izan zuten trena hartzeko lehenengo geltokia Bergararrek, baina kale egin zuten eta Domekakoa zen azken aukera. Adi hemen datorrelako Atxabaltakoen gola eskuin egaletik. Atxabaltako 10 baloiarekin Ager Lanzosek desmarke bila Eneko Garziari honek barrura. Utz eta batekoa horretzegoen jokoskanpokorik Bergarakoen atzeko lerroa bikaina utzi zuten Atxabaltarrek, utz eta bateko hori egiteko, Bergararrek jokoskanpokoa eskatzen zuten hor marrazainak ez zuen alakorik adirazi. Horra, gola eskuinankarekin, Eneko Garzia golegile, eta Bergararrak arazotan izan ere, horrek erreakzionatzea eskatzen zuen eta neurri handian Bergarari gol horrek kalte baino mesede egin zion. Horra hasi zirelako Bergararrak, Aretxabaletarrak ez dutzen, hor sartu zirelako benetan partiduan 20. minutu ingurua zen, Aretxabaletak oraindik aukera politak izan zituen horra buruz egindako erremateetako bat, baloi geldiko jokaldiak ere garrantzitsuak bilakatu ziren, baina diogun moduan Bergara poliki-poliki erreakzionatzen hasi zen, partiduaren bueltan zegoen guztia zahaztu eta konzentratuta, Aretxabaletak geroago eta gehiago estutzen hasi ziren. Ibai Arabaolaza honek pasea, lurrera Bergarako jokalaria arriskutsua izan zitekeen falta, area inguruko falta, Iker Etxaniz falta ateratzeko gertu, zuzenean jaurtiketa eskuin zutoin ondotik, kanpora. Bergara orain ere erasoan, Aner Tudanka baloiarekin egaleko sakea egiteko gertu. Presioa egiten Atxabaltako jokalariak, Olabarrieta baloiari eusten, urrea atera zuen hor jokaldi horretan, kornerrera joan zelako, eta adi korner honek ekarri zuenarekin. Martxel Arriaranen erdiraketa, eta bigarrenean bakarrik markaketa. Arazo edo akats baten ondorioz, gola bat eta batekoa Bergarakoen alde, gol horrek puntu bat balio zuen eta puntu horrek urrezko balioa zeukan. Gaizka Diaz izan zen golegilea, gutxien uste zuenean gaingainera etorri zitzaion baloi hori korner horretan, horra, Atxabaltarrak ez ziren finibili jokaldi hori defendatzen eta diogun moduan atezainaren aurrean, barrura bialdu zuen baloia Gaizka Diazek. Gutxi egin zezakeen Iriarte atezainak diogun moduan jokaldi horren aurrean, bat eta batekoa markagailuan 35. minutua zen, eta hor zori gaiztoko jokaldian, berdegunea utzi behar izan zuen Aretxabaletako jokalariak,
Sorbaldan, eroriko horretan min hartu zuelako, eskuin Sorbaldan. Horra, irudiak, Bergarako kapitainak lagunduta, aldagelarako bidea hartu behar izan zuen zoritxarrez, Unai Unamuno, aldagelarako bidean, zorigaiztoko jokaldian diogun moduan min hartu eta modu txarra denboraldia amaitzeko, liga amaitzeko, ea lehenbailen rekuperatzen den. Eta irudiotan ikusten ari zaretena, lehenengo zatiko azken jokaldia da. Baloi geldiko jokaldi horrekin betezen 45. minutua, bat eta batekoa erakusten zuen markagailuak. Oraindik bigarren zati osoa geratzen zen, Atxabaltarrak aurretik ostera ere bigarren zati horri aurre egiteko gertu, horra bergararrak. Eta diogu moduan Agorrozingo armailak jendez beteta aspaldiko jendetza batu zen. Agorro zinen, halako partidu garrantzitsu baten aurrean etxeko taldea babesteko, etxeko gazteak babesteko. Halako helburu handi baten aurrean tentsioa zegoen bereziki armailetan eta ez partidua gogortu egintzelako, baina jokaldiren bat edo beste egon zen horretzuten. Bergarakoen aldeko falta irazi horixe eskatzen zuten zaleek armailetan, Atxabaltakoendako kontraeraso aldeko eta horra txarteloria Beñat Larrearendako, Bergarako atzelariarendako hain zuzen ere Eneko Garzia geratzearren. Aurrez aurre bi jokalariak, txarteloria Bergarako atzelariarendako, Bergarako jokalariak azalpen eske, Aretxabaletakoen falta, arriskua zeraman